Venga, Charro, venga. Venga, Johnny. Venga, Gorka. Venga, corre. Apa, Jon. Venga, Jon. Venga, Lastra, venga. Venga, Aitor. Venga, ánimo. Chicos, caqueta, venga. Honeko oso logiko. Hombre. Ayo de morro. Iñaki 50 urte aurten, lehenengo aldiz irabazi zenuenetik, ez, Ormaizteiko ziklokrosa? Bai, egia da, 50 urte, eguraldiak gaurko antzekoa zen, 19 urte neuzkan, eta gero ibilaldi luze bat. Txapelketa, selezionadore, taldeko zuzendari lanak, eta azkenik antolatzaile, gaurko egun artean. Eta zure ibilbide profesionalagatik aurten herritarreko omenaldia ingo dizue, espero zenun, aitortza hau nola jaso dezu? Urtero egiten dugu, orain dela 50 urte irabazi duen ziklokros txirrindulariei Ormaiztegin. Eta aurten, nahi tokatu zait. 50 urte irabazi nuela, eta aurten podiuna igotzea tokatu zait. Eta gustora? Oso pozik, bai. Nola ikusi duzu gaurko karrera? Nola junda? Piskat etorritzat burura gure gaztemorako garaiak. Bai eguraldia, bai zirkuitoa, lokatza, zipristinak eta orduko garai hartako ambientea eta oso pozik honez, eguraldiak inda eta zirkuitoarekin ikusten. Erik semeak emango dio garaikura eta Lora Intza alabak eskainiko dizkio Iñaki Maiolari. Intzak lore sorta. Eta Jon Enrikek txapela jantziko dio Ormaizteko alkateak. Beraz, txalo bat, Iñaki rentzak. Urte berriak, kolore berriak eta garaipena. Herrian, non eta herrian. Gorka Izagirre dena izanba, gaurko lehian, garaikura, garaipena. Txapela, jazten oitua dago. Lore sorta. Eta odolkiak eta garaikurak, Ormaiztegiko alkateak eta Iñaki Maiolak emango dizkie. Hemendik alkateak emango dio. Horren bestez, gaurko podiuma osatuko dugu, hiruak mesedez aurrera. Ofiris taldeko hirukotearen argazkia